53 urte pasa dira Txernobilgo hondamendi nuklearra gertatu zenetik eta oraindik ondorioak nabariak dira lurraldean. Eragin zuzena bai du bertan bizi diren pertsonen osasunean. Txernobil elkarteak lan egiten du hori ekiditzeko, handik laguntzeko, handik aurrak ekartzen dituzte udan, eta orain familia nafarren bila dabiltzate. Hemendik Jon Larrañaga eta Olatz Linazasoro ditugu honi buruz hitz egiteko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Zer modu zaudete? Ongi. Esan bezala, Nafar familien bila. Bai, behar asko ikusten dugu, Jonek kontatu dezakez, bera egon da azkenengo aldian Ukranian, voluntario talde bat joten delako urtero Ukraniara eta bisitatzen ditu gure programan parte hartu nahi dituzten neskak eta mutilak, ez? Eta zoritxarrez behar asko dago. Orduan, behar hori asetzeko edo zen genezake, neskan mutilak honi atortzeko familia behar ditugu. Horregatik egiten dugu deialdi bat gizarte osoari eta konkretuki orain nafartar guztiei animatzen diren harrera familia izatea. Bai, elkartean noiz sortu zen, zenbat urte darama harrera hauek egiten? Gutxi gora bera, 25 urte. Zen, 1986 urtean sortu zela, eta hortik, 23, 24 ezakit, zehazki. Bai, gutxi gora bera. Arrezkero gabiltza harrerak egiten eta lan honetan murgilduta. Hori aurrak hartzen dira? Bai. 6 urtetik 14 urtera arte dituzten neskamutilak etorri daitezke udara pasatzea gure artean. Eta zer suposatzen du beraientzat? Azkenean bere osasuna oso ahula dago, bere defentsak oso ahulak, eta horregatik hona etortzea beraientzat da osasuna sendotzeko. Gauza importanteena da guretzat da osasuna. Hona etortzea, gero Ukrainian daudenean, asko nabaritzen dela esan digute. Zeinek etortzen diren eta zeinek ez diren etortzen. Hori, azkenean hori da helburua. Bai, osasuna da gure helburua, ez? Bere osasunengan onura handia egiten die honea etortzea udaran zehar. Eta Jonek esaten duen bezala, han amonak, nababuskak edo esaten dute, ez? Nabaritzen dutela, bilobakat udaran kutsatutako eremu horretatik ateratzen diren bilobeen artean eta ez direnen artean nabaritzen dela aldea, ez? Ateratzen direnak, neguan katarro gutxiago harrapatzen dituzte eta horrelako gauzak. Eta azpimarratuko nuke, ikuste eta argi gelditzeko umeak gaixorik ez daudela hau. Beraien gurasoak ezin die eman, nola esaten da, elikadura bat oso orekatua, ez? Jaten dute, eta goz asko jaten dute, eta gero patata. Bai, orduan komenigarria da, eta jaten dutena gainera kutsatuta dago. Orduan komeni zaie handik irten, honea atorri, hemen egon giro normal batean, eta ondo jatia, ez? Eta batez ere, hemen kutsatu gabeko jakiak jateko aukera daukagula. Biak elkartearen parte zarete eta biek harrera egin dituzue, harrerak. Zen nolako esperientzia izan da? Guretzat adibidez, guk ez daukagu seme alabarik, eta horregatik alde handia egon zen, aldaketa handia izan zen guretzat, baina azkenean ikusten duzu gero joten direnean oso sendoagoak daudela eta ez dakit oso sentsazio on batekin geratzen zara horregatik, eta ikusten duzu urtez urte nola hobetzen du bere osasunak eta sentsazio oso ona. Pena merezi du. Bai, nik uste dut baietz. Bai, noski. Harreman guztiak bezala, badituzu momentu batzuk, batez ere lehenengo urtea esan genezake dela zailena, ez? Azken finean gu gaude gure etxean, gure familian, gure herrian, gu bizi garen toki batean, ez? Eta beraiek etortzen dira beste toki batetik, ez dakite hizkuntza, ez dakizkite gure ohiturak, ez? Beraiek sentitzen dira arrotz, ez? Ez dakite orduan azkenean beraiek pixkat empatia pixkat euki behar dugu beraiekin eta ulertu nolakoa dan beraien egoera. Orduan, momentu batzu, tirabirak egoten dira, baina hori ere
egunero gertatzen zaigu, ez? Gure etxean, gure lanean, gure inguruan, orduan, ez da, bueno, momentu horrek dituzu, baina gero, nik uste dut, nahiz eta gainditzen dituzula erraz, azken finean, elkartea dago udara guztian laguntzeko, daude pertsona voluntarioak, Ukrainiatik etortzen dira, monitora batzuk ere bai, hor dago, nola deitzen diogu, familia lagun deitzen diogun figura bat ere bai, dala familia bat, da besteari laguntzeko prest dagona, azten denean abentura honetan, beti esaten dut, abentura bada, polita, momentu bat dituzu gora, beste batzu bera, baina abentura bada, eta aberasgarria, baina nik uste baietz, denontzat. Seme-alabak dituzten familientzat, seme-alabak ez dituzten familientzat, helduentzat, denontzat da aberasgarria. Hori da importantena, adibidez guk, pentsatzen genuen, igual ezin ginela harrera programan sartu, ez geneukan seme-alabarik, eta ez da beharrezkoa, igual pertsona bat bakarra badago, ez dago arazorik, edo jubilatuak, eta ez du importa. Ziurenez, badaukagu olako familia bat, zure kasuan dagoen moduan. Eta zergatik erabaki zenuten elkartera batzea? Zergatik... Bai, elkartearen parte izatera. Hori ikusi genuen... lagundu nahi genuen, eta ikusi genuen telebistan, anuntzio bat, eta horregatik aukeratu genuen, lagundu behar genuen. Laguntzeko modu bat, ez? Gure kasuan esan genezake, gaixotasun baten ondorioz ikusi genuen ze erraz daukagu, gaixo zaude, jutezea medikura, zentzu horretan erraztasun asko ditugu eta baliabide asko ditugu eta pentsatzea, badudela ume batzuk baliabide horiek ez dituztenak, ez, gure kasuan guk seme-alaba ditugu, ez, eta orduan txikiak ziren, etorri harrera familia izan ginean, eta esan genuen jo, azken finean, murgilduta gaude neska mutilen mundu honetan, eta aukera bat ematea ume bateri, ez, gurekin guk daukaguna elkar banatzeko, eta gira esan oso positiboa izan da. Familia asko dira, iaz 182 aurre hartu ziren, ez? Bai, hori da. Eta aurten ere bizitatu dugu han Ukrainian 85 ume, etortzeko egoeran daudenak. Gure helburua da hori 85 familiek berriak aurkitzea, baina ulertzen dugu oso zaila dela, baina... Zaila da, baina gu hortan gabiltza, pentsatzen dugu dela aukera polit bat, aukera bat ematen diozula Ukrainian bizi den neska mutil bateri ematen diozun aukera bat, udara beste modu batea pasatzeko, ez? Eta, horregatik egiten dugu deialdia, eta jendeak animatzen dira. Bentsat informazioa jasotzea, elkartera deitu, guk informatuko diogu, eta gero, bakoitza pentsatuko du, bere bizitzan horrelako harrera egitea egokia den momentuan edo ez, baina bentsat informazioa jaso. Udan hartzen dira 2 hilabetetan zehar. Bai, gutxi gora bera, uztailaren hasieratik, abuztuaren amaieraino gutxi gora bera. Eta orain arte Euskal Autonomia Erkidegoan familiak izan dira eta Nafarroan batzuk, baina Nafarroan indartu nahi duzue harrera hori. Bai, hori da. Berez, Nafarroan oraindik ez dugu kanpainarik egin, baina halere badaude familia batzuk hori entzun dutela eta gurekin harreman jarri direnak, baina orain nahi dugu pixka bat hori sendotu eta kanpaina bat... Bai, pixka bat indartu, ez? Eta baita ere bakeinu bat egin, hor ditugu nafartar familiei, ez? Eta, deialdia horregatik aurten egin dugu Nafarroatik, Iruñatik, ez? Jakin dezaten hemen gaudela, zertan gabiltzan, eta, alde batetik eskerrak emateko nafartar harrerako gure familiei, beste ere bai noski, baina, espreski beraiei, eta beste kaldetik, animatzeko nafartar gizartea, harrera egiten, animatzea. Etortzen direnean, egokitzeko prozesu horretan, hizkuntza ikasten dute? Bai. Derrigorrez, bai. Azkenean.
Batzuk ez kostatzen zaie gehiago eta beste batzuk gutxiago. Batzuk adinaren arabera, eta gero batzuk behar gehiago daukate, gu bezala ez, batzuk oso berritxoa gara, eta beste batzuk ez dute hitz egiteko hainbeste behar nahi izaten ez. Orduan horren arabera, baina bai, hasieran badirudi dela gauza bat gainditu ezina ez, nola ulertuko geha, eta mimikak denak erabiltzen dugu mimikak ez, gero elkarteak egia zan, eskura ematen die famili berrik, liburuxka bat bezala marrazkitxoekin eta horrek ere laguntzeko balio du. Gero lehen esan dudan bezala monitorak ere bai daude. Baina azkenean, bereiek oso azkarra dira eta ikasten dute batzuk euskaraz, beste batzuk gazteleraz eta beste batzuk bi hizkuntzak. Eta gainera, umen artean oso erraza da beraientzat, umen artean ulertzeko. Gu baina asko oso bete ulertzen dira bai. Bai, eta askotan umeak nahi dute umeekin egon eta ez dute asko hitz egin behar, ez? Egiten dira keinuak eta beraien artean jolasten dute eta listo, ez dira egon behar, handitzen direnean egia da, guk ere jakin nahi dugu, beraien bizitzei buruz eta gustatzen zaigu beraiek gauza kontatzea eta beraiei ere gustatzen zaie, orduan poliki-poliki behar dezu komunikazio gehiago ez, hizketako komunikazio hori, baina hasieran ez da hain beharrezkoan ikusten dut. Beraiek esan dugu 6 urtetatik hartzen direla, orduan oso txikiak dira, baina kontziente dira zergatik etorri diren? Ez. Eta gainera pentsatu gehienak ez direla bere herritik atera. Eta esaten diete Espainiara jongo zera, baina jongo naiz. Eta gero hegazkian sartzen direnean, eta gero konturatzen dira, hori ez daukete, ama ez dagoela, bere anai arrebak ez daudela, eta oso zaila egiten diete. Baina hori, bi aste pare bat gutxi gora bera, eta ja sartzen dira rutinan. Baina gure kasuan adibidez, 3 urte pasa eta gero, galdetu genien bikari, eta berak esan zuen, ez zekiela zergatik zetorrela. Amak esan zuela etorri behar zela, baina zekitela. Kasu batzutan hori gertatzen da, ez? Guk azkenean zaten dugu, hondamendia gertatu zen, kutsatuta dago, OMSek, ez? Organización Mundial de la Salud aholkatzen du 40 egun jarraian kutsatutako eremutik irtetzia, ez? Eta gauza guzti hori, eta beraiek nik uste dut, ja ohituta daudela hortara, orduan, ez dakitela, edo kasu batzutan hain mingarria da horri buruz hitz egitea familia batzutan, ez dutela nahi beti hori azaleraztea, esplikatzea, ez? Orduan, esaten dute askotan deskansatzea datoztela. Eta egia da, zentzu batean ere deskansatzea datoz eta indartzea, ez? Beraien osasuna ondartzea. Orduan, familia batzuk esplikatzen die, baina askok, nik uste beraientzat oso mingarria dela eta oso esperientzia oso gauza gogorra izan, zen pentsa, nik uste izan da munduko lerketarik eragina izan zuen mundu osoan beste herrialde batzuk nabaritu egin zuten batzuek? Adibidez, Suezian, zentral nuklear batean zen jakin zutenak istripu bat egon zela Txernobilen, lehen aldian ez zuten ezer esan. Eta Sueziar zentral nuklear batean detektatu zuten, erradiazio igoera hori eta gutxi gora bera aritik bi tiraka aurkitu zuten nondik zegoela. Uste dut gainera, arazo zailena da, beraientzat igual esplikatzea, ze erradiazioa ez dakit laino beltz bat ikusten duzula, eta badago zerbait, kutsatuta dagoela lurrak, baina ez dute zer ikusten, eta orduan oso zaila da umeentzat ulertzea zer gertatu zen. Zetikan kutsadura ez da gauza bat ikusten denik, ikutzen dezunik, usaitzen dezunik, hor dago lurrean, airean, ez da nabaritzen, badago hor errepide bat, nik esaten dudala da landetako errepidea, ze landetako errepide bat bade, hola dirudi, errepide luze bat, eta aldeetara basoa, ez? Eta polita eta dena, baina gero gaztezea pentsatzen, eta nola, ez? Orduan, beraiek horrekin bizi dira, eta
umeak jonek esaten duen bezala, batzutan, guri ere kostatzen zaiguan zaudera zer repide polita, osea, konstientea, azkena astezea pentsatzen eta hori kutsatuta dago, eta gaina berez, nik uste ezin dela inguru horretan industriarik eta ezerrek sortu, ez? Nik uste beldurra daukatela hor eskadorak sartzea ez dakitela ez da zer aurkituko duten zonalde guzti horretan. Eta ipatu duguna 33 urte pasa dira, baina oraindik hor dago, ez da, bai. Eta ez da jungo. A ber, Ukraina gainera gaur egun nahiko gaizki dabil, ekonomia eta politika aldetik desegonkortasun handia dago, arazoa ditu, hor dago gu, dan oraindikan, Rusiarekin, orduan, karo, hauek dira, hola, zentzu horretan, pixkat abandonatuak bezala daude da, zonalde konkretu bat gulan egiten duguna, kutsatuta dagona, landa eremu bat da, orduan, gizarte laguntzak iristen dira, seme-alaba badituzu, eta, bueno, bakoitzak ere egiten du alduna, ez? Eta Ukraina oso handia da, eta beste zonaldetan igual, hobeto egongo dira, zigur hobeto dagoela, eta industria gehiago egongo da, eta beste egoera bat. Baina egoera honetan bizi diren eskamutilen, gure laguntza behar dute, esan. Azkenean, aukera izan dutenak handik joan dira, eta geratu direnak dira ezin dutenak handik atera. Hori da, eta gu laguntzen diegu familia horiei, ekonomikoki, jepoituena dauden familia horiek, ez daukatenak rekursorik zonalde horretatik irtetzeko, ez? Eta, gure laguntzako modua hori da, harreran bitartez. Aste honetan, informazio saioa ere eskainiko duzuen Nafarroan. Bai. Bihar osteguna irakurri behar dut, ez dakit buruz, ostegunean martxoak 14ean, arratsaldeko 5:30 Lunera Pamplonan. Hori da Hilario Eslabon kalean dagoen lokal batean, zenbaki batean dagoen lokal batean. Horre emango dugu bilera informatibo bat, eta animatzen dugu, hurbildu daitezkeen guzti etorri daitezela, inongo konpromiso hori gabe. Guk beti eskatzen dugu hori jendea hurbiltzea, guk esplikatzen diegu dena, eta gero bakoitza pentsatzen du aurrera jarretu, edo ez, bintzat informazio hor dauka. Eta batzutan igual, aurten ez da momentua, datorren urteari begira, Ez, bintzat. Dudakin ez gelditzea, da badaukazu, galdetu eta gero ja nahi duzuna. Eta interesa duten familiek edo pertsonek gero ze prozesua jartzen da martxan, hautaketa bat dago edo ez dakit zuek azaldu? Bueno, lehenengo bilera izaten da hori informatzea. Informatzea etortzen den pertsona horiek baiezkoa esaten baldin badu, gero bigarren aldi batean elkartzen gara eta pixkat sakontzen dugu, ez? Nolako familia da, ze ohitura ditu, nola mugitzen da, pixkat ikusteko aldez aurretik lehen Jonek esan duen bezala ikusti ditugu 85 ume neskamutil etortzeko prest daudela, orduan pixkat ikusi, umeetatik izango litzateken egokiena etxe horretara juteko. Ulertzen gulako, familia bakoitza daukalak zerbait eskaintzeko eta ume bakoitzak ere ditulako bere zaitasunak edo bere beharrak, ez? Eta orduan egiten dugu hori, elkarketa hori. Eta gero elkarketa hori egiten duenean, familiak sinatzen dute konpromisu dokumento bat. Esan ez, bere etxera konpromitzeten direla, udaran zehar, neska izen eta bizenekin, neska konkretu bat edo mutiko konkretu bat ekartzea. Eta gero, eskaintzen zaie formakuntza. Agintzaren bitartez, psikologo batzu dira, eta heziketa jardunaldi bat egiten da, psikologoekin, eta egia esan oso lagungarria da. Beraiek ematen dizkigute baliabideak, eguneroko elkarbizitzan so daitezkeen arazoetxoen aurrean, norakatira egin, ez? Eta gero udaran zehar egia esan, antolatzen ditugu ekintza desberdinak, eta familiei eskatzen zaie pare batean parte hartzeko. Izan daitezke, danetik egiten dugu, Donostian adibidez, akuariunea gonbidatzen gaituzte arratsalde batean, Bilboko zultzaileak ere gonbidatzen gaituzte, joan den urtean Nafarroan egon ginen udaletxean egin ziguten harrera, eta planetarioan ere egon ginen, hemen Nafarroan Peruaren ere egon da gaude bitan, oso modu ezberdinetako ekintzak izaten dira, edo mendi buelta bat, guri asko gustatzea gula mendian ibiltzea, edo jokuak, edo dana dalakoa, denetik egiten dugu pixkat eskulanak, danetik.
eskatzen zaie familiei parte hartzeko ekintza pare batetan. Ekintza pare bat, azkenean jakiteko, monitoreak jakiteko nola dagoen umea, eta bestela igual, uda osoa igarotzen baduzu, ezer jakin gabe, zakit. Jarraipen bat egiteko. Jarraipena askotan egiten da telefonoz, baina baita ere eskatzen zaie familiei parte hartzeko ekintza horietan, horrela ere monitorak daukate aukera zuzenean eskada edo mutile guztiekin hitz egiteko, eta baita ere familiekin hitz egiteko, eta guk ere galetu diezakegu gauzak monitorei, etortzen diren monitorak, batzuk bizi diren, neskamutilak bizi diren eremu berdinean, orduan ezagutzen dituzte familiak, eta guretzat hori oso importantea da, eta beraz jarri azkenean informazio iturri bat dira monitorak, ez? Eta gero, familiak egiten dugu terapia, ez da jo? Terapia bai. Kontatzen ditugu, partekatzen ditugu gure esperientzia, niriak egiten du hau, edo bestea, edo nola ikusten duzu hau, edo azkenean, denen artean, edo urduri zaude gauza batengatik, eta besteekin nola ez, partekatzean, lasai hori nahiko normala da, eta horrela ibiltzen gara udaran, entretenitu. Eta mentzat ere oso importantea da, ukrainiarrez hitz egiteko aukera bakarra da, entzat, eta gutxi gora bera, nik uste dut, haientzat oso no. Importantea da. Etxean bezala sentitzeko. Hori da, beraiek ere terapia egiteko. Hori da. Eta pentsa lehenengo urtean, ze esfortzu handi egin behar duten, zaude toki batean, ez dezula hizkuntza ulertzen, denbora guztian zaude ulertu nahian, ez? Eta zerbait esan nahi, ulertu nahian eta zerbait esan nahian, orduan daukazu aukera, momentu batean, zure hizkuntzan hitz egiteko eta pixkat hortaz deskonektatzeko, ez? Orduan, denontzat aukera polita da. Uda polita ematen du pasatzen duzuela edo, eta izango dela. Hori da gure nahia, familiak udara ona pasatzea, neskamutilak ere eta, tarte guzti horiekin, momentu batzuk hobeto zaudela eta beste batzuk okerrago bizitza horrelakoa delako. Hori da, Orduan, esan bezala, bihar hitzordua izango da Iruñean. Eta hala ere webgunea ere daukazue. Webgunea eta gero blog bat daukagu. Saiatzen geha, nik uste jakin behar dutela denak hemen dena voluntarioa garela. Bakoitza dauka bere lana, bere eginkizunak, eta orduan hau denak egiten dugu... errato libre eta... denbora librea daukagunean, ez? Eta orduan, blog bat daukagu eta saiatzen geha eguneratu da izaten, batzutan ez dago hain eguneratua. Baina, informazio iturri bat ere bada, hor daude txintxilikatuak bideoak, eta, Joneko beto daki. Nik esango nuke errazena da webgunetik sartzea, webgunea da irubebikoitza.chernobyl.org. Eta handik badago blogeraino iristeko linka eta baina hor nik uste dut nahiko informazioa dagoela. Eta kontaktuan jartzeko eta dena. Alere nik ekarri dez, gezurra badirudi ere, beti telefono zenbaki astizte zaitezen. Eta norbaiten deitu nahi badu, 6-0-4-0-0-8 telefonora deitu ezkero, han gaude, erantzuteko eta laguntzeko prest. Ederki, eskerrik asko biei etorri izanagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta animatzen dut hemendik jende guztiari deizeko edo pasatzeko Iruñako lokaletik. Agur. Agur.